Bueno, hasteko, pizkat, ba, nondik natorren, nator, Donostitik, Miramonen gaude, bikonteke ikalau, ba, ikerkuntza aplikatutako zentro bat dau, gu softwarea egiten deu, ba, gehienetan hiru teknologia nagusitan, ba, computer graphics, visual computing eta multimediatan, eta ba, proiektu hontan, aplikatzen ditugun teknologiak, lenguaia naturalekin, eta bere prozesamenduarekin lotuta daude. Ba, Josek esan duen bezala, ideia nagusi da, nola aplikatu teknologi hauek, ba, zuen kasu, ba, edabidetan, ba, balioa sortzeko. Eta, holan, ba, sortu zen gure news proiektua, Tokikonekin eta Goienakin batera lan egiten. Ba, kasu honetan, helburua da, algoritmo ezberdinak aplikatu, albisteak automatikoki aztertzea eta sortzen den informazio hori aplikatuz, ba, ikusi gaur egungo prozesuk eta komunikabideak ba, nola aldatu daitezke, eta hori hiru bide nagusitik. Lehenengoa da, ba, barne prozesuak. Ba, alde batetik, albisteak nola etiketatzen diran, informazioa nola bilatzen den, nola aurkitzen den, irudiakin nola egiten den lan. Gero baita, ba, komunikabide ezberdinak, ba, albisteak nola lantzen dituzten, ze publikatzen duten, zer ez. Eta azkenengoz, ba, irakurlei zer eskaintzen zaien. Ba, informazio hau ere, ba, zerbitzu berrik eskaintzeko. Proiektu hau, irurtetako proiektu bat da, eta Eusko Jaurlaritzako babesa eta diru laguntza dauka. Kasu honetan, ba, Hazitek programana ezagutzen duzuena. Eta, bueno, zer da funtzionalitate nagusia? Ba, lehen esan dudanarekin lotuta, bi erabiltzaile mota ezberdinak daude, alde batetik da kazetaria eta bestea irakurlea. Kazetarien kasuan, bueno, gero portatil ezin dizkentea konektatu, baina bideo bat daukagu orain dagoen prototipoan, eta hor argi ikusten da proiektua nondik doan. Ba, kazetariak albisteak etiketatzea, esatea albiste hau zertaz datza. Izan kontzatek gaurko tajak edo jartzen dinak bezala, baina dira taja aurreratuak eta dira baduki eta funtzionalitate aurreratuak dauzkatenak. Gero alde batetik, albiste bat idaztean nahi den neurrian, aukera izatea albiste hori lotuta dauden beste entitateak ze informazio daukaten. Adibidez, batokikoni buruzko albiste bat, idazten duen neurrian, batokikoni buruz dakoak, sistemak dakina erakustea, ba, prozesu hori azkartzeko. Gero irudiak ere, indexatzea, ba, bereziki irudi hori zertan datza. Gero berriz erabili nahi badua, aurkitu eta albiste berri baten erabiltzeko. Eta, bueno, azkenengo puntua da, beste komunikabidek, aber albiste hori landu duten edo ez, publikatu duten edo ez, eta horrekin zer egiten duten. Eta bukatzeko, ba, irakurlea, ba, behin ja albiste bat irakurtzen ari denen, ba, antzeko albisteak eskaintzea, edo bere profilakin batera dauden beste albiste batzuk eta interesa eukidezaketenak, ba, aurkeztea. Orduan, teknologia aldetik, ba, bi teknologi nagusi daude. Alde batetik die, algoritmo guztiak. Hor tekstu bat hartzen dute, eta algoritmoak esaten dute, ba, albiste honek, entitate hauek lantzen ditu. Eta entitateak izan daitezke pertsonak, tokiak, erakundeak, hitzaldik, sistemak daukan edozer gauza hori ditzen zaio, ba, entitate bat aplikatzen diren algoritmoak, ba, ingelesko izena, bat nahi entity recognition die. Eta gero, alde batetik, irteera guzti horiek nonbaiten gordetzen dira. Eta gordetzen dira ezagutza base baten. Orduan, bat tokikon iburuzko lehenengo albistean, ba, norbait gizartuko du tokikon, ze erakunde mota dan, non dagon, ba, ze pertsonak egiten dute lan tokikonen, dena dela behin hori sisteman dagola, ba, beste norbaitek tokikon iburuz idazten duenen, agertuko zaio hori guztien. Eta orduan, ba, eskuragarri edukiko du informazio hori. Gainera, ezagutza base hau izan daiteke komunikabide batena, komunikabide ezberdinen artean ba, irekita, o irakurlei ere irekita. Azkenen da, Wikipedia bat bezalakoa,
baina kasu honetan Wikipedianko informazioa dena da testu librea eta hemen da Wikidata, eta hau da, Wikipedia gainen aldaketa bat eginda, informazioa dauka, informazio semantikoa jarrita. Gauzak esaten dira, ekintza bate bat tokikon, propietate bat dauka dela ba, zer dan, eta gero baita ba, zer dan hori badauka balore bat da, ba, komunikabideen elkarte bat. Ez da bakarrik tekstuen dagoena, eta gero hori ba, teknologia aldetik prozesamendua eta zerbitzu berek eskaintzea ba, asko arintzen du. Plataforma, bueno, ez naiz hartuko, baina azkenen esan dizuen ideia da komunikade baten albisteak, ba, sare sozialetik datorren informazioa, o beste komunikabidek publikatzen dituzten albisteak, hau izango ziren sarrerak. Horren gainetik, algoritmoak esaten digu ze entitate agertzen diren, entitate horiek ezagutza baseren kontra, bueno, o ezagutza base erabilita bilatu egiten dira, eta albisteak sarkatu egiten dira. Albisteak behin sarkatuta daudela, ja esplotatu egiten dira, ba, bi arlotan bat da, barne zerbitzuak eskaintzeko, ba, bilatzailea, etiketatze prozesuak azkartzeko, edo albisteak konparatzeko. Eta ja, bigarren aplikazioa izango zen ja, irakurleengan oinarritatuta. Ba, jendeak depende zer irakurtzen duen, irakurleen profil bat sortu dezakegu, eta profil hori badabela daiteke, bai, publizitatea eskaintzeko, edo gomendioak emateko. Hau izango litzateke proiektuaren oinarria funtsezkoena. Baina, bueno, demo batekin bideoan argiago geldituko da. Orduan. Baina ikusiko dugu bideoa. Hemen proiektua garatzen ari gara. Orain hemen daukaguna egiten ari gara lehenengo interfaz bat, ba, bai, goienakin eta tokikonekin lantzeko eta ikusteko ze kasetariak nola hartzen duten, eta gero helburua izango zen, hau integratzea eguneroko lan tresna batekin. Orduan, hemen ikusten gondo zuena, hau izan zitekeen, ba, zuek o, kasetariak gaur egun, albistea sartzeko erabiltzen duten sistema. Orduan, hemen esan aldatuko, eta gero ingo ziren, aukera ezberdinek. Hemen, igual, gertu duzu gondo baten, bueno, hau saltzen dugu, idazteko tokia eta beste zatia horren azalpenekin batera jungo naiz hartzen. Ez da hartzen... Bueno, hemen azaltzen dut, Bale, orduan, ezer egin gabe, hau izango zen betiko lan egiteko era. Ba, orain bezala, sistemak ba, gordeko luke, bakarrik hitzak gordeko lituzke. Ja, entitateak ikusten ditugunen, ba, baina egos horret ditu, baina sistemak ikusten du, ba, hor, Iñigo Urkullu dela. Eta Iñigo Urkullu, berak badaki, ba, Euskadiko lehendakaria dela, eta lotuta daukan informazio guztita. Jarraizten, jatzezkero, ba, hor, ba, Arrasaten esaten bada, ba, berak, ba, ezagutze base hortan, badaki Arrasate, ba, toki bat dela. Iñigo Urkullukin, ba, badaki zer den. Ba, alderdi politikarekin kidea, Eusko Alderdi Jeltzalea, ba, Alma Mater Deustuko Unibertsitatea. Ba, bueno, hemen da azkenen da, Wikidatatik hartu duen informazio guztien. Beste alde batetik, sistemak ere badaki, entitate hau ze albistetan agertu den. Ba, kosentan, ba, Goienako albiste ezberdinak, izan daiteke Goiena, izan daiteke edozein edabide, orain ikusiko ditugu adibide ezberdinak. Hau, ezer egin gabe, kasetariak ez du ezer egin behar. Nahi badu, ba, igual albiste honetan Arrasate agertzen da, baina albistea berez ez da Arrasateri buruz hemen. Izari emango lioke eta fuera. Arrasateko entitatea esan albiste honekin notuko. Beste entitate bat sartu nahi badu, hemen idatziko luke, eta orduan ja, balotura hori automatikoki egingo zen. Baina ez gara ditu, orduan hor dako azue, ba, albiste ezberdinak, edabide ezberdinetakoak, ba, zuzenen nahi bada albistea ireki, Wikipediako informazioa ireki.
Hemen, bueno, interfaz aldetik gauza asko daude lantzeko, hemen da, orain da, ideia da, kontzeptua lantzea, eta gero ja, ba, sistema baten integratzea. Eta hemen, ba, bueno, ba, Wikipediako informazioa ere, horre egongo litzateke. Eta hemen, ba, hemen daudean informazio eremu ezberdinak. Hemen, ba, ezagutza base hortan entitate ezberdinak badaude, izen horrekin, bueno, ba, zerrenda bat agertuko litzateke, eta erabiltzaileak, ba, hortik aukera beharko luke, kasu honetan zein aplikatzen duen. Iruditarako. Hemen ja entitateak badauzkagu, aurretik irudiak albiste baten dauden irudiak entitateekin lotu badira, sistemantzat oso erresa da, ba kasu honetan Iñigo Urkulukin lotura daukaten irudiak ba agertzea eta hemen ba nahi dugun bilaketa parametroak jarrita beste edabideak, kalitatea, bueno, horko informazio guztia badatu bazen daudenak. Orduan prozesua oso azkarra da, egin daiteke automatikoki, orduan algoritmoak ematen duen irteerak agintzen du entitate lotura hau egiteko, edo kazetariak nahi badu, ba, kontrolartu dezake, eta esan, ba, entitate hau bai, entitate hau ez, entitate berri bat sortu nahi dut, eta hogera parte, ba, ezagutza base hori, azkenen, ba, Wikidatako antzeko interfaz bat dauka, norbaitek informazio berri igo nahi badu, editatu, kudeatu, eta esan dut, Wikipedia moduko da, baina desberdintasunak ere badauka, ze kasu honetan ere esaten du, zer bat, entitate ezberdinei informazioa lotxeaz gain, informazio hori nola lortu den, o noiz lortu den, o nork jarri duen. Zaten dut, ba, ez dakit, ba, Josek esaten du Iñigo Urkullu dela, Euskadiko lehendakaria, baina noiz, ba, 2016. Hori ikuko du, Euskadiko lehendakaria izango zen beste bat, 2020, 2030, o 2000, horko gauzak ere hor sartu daitezke. Eta, bueno, ideia zen gaur, ba, pizkate, ba, prototipo erakustea, aber ze jarrera egiten zenuten, ba, ideiak ere biltzea eta jasotzea, ba, garapen, irurtetako garapen hau hobetzeko, eta, bueno, ba, duze, pizkate, ezagutzen ematea, eta, ez dakit, horrein dako zuen galderako osalantzak, norbait ikusi nahi badu, hori, ba, portatu lehentan martxan daukat bideo hori, baina, bueno, proiektoren ez dijo. Bai. Ba, ja usan kontzateke artxiboekin no jarritutako. Bai. Bai, hemen ideia da, hau da prototipo bat, ideia da, ba, orain dagoen sisteman, ba, integratzea. Erarik errazena da hau, aparte funtzionatzea, eta gaur egun dauden sistema, eta emagina, albistea gordetzen desunen, prozeso honi deitzea, hau guztia atxetik egitea, automatikoki egitea, eta informazioa hor egoteko, beste puntu batzuetan, sartxar izan gontzateke, errezena. Gero, ja, lan gehiago daukana da, bueno, hau da, prototipo bat, baina benetan nola ikusiko da, kasetariak erabiltzen duen sistema. Hor, ja, eskue sartu behar da, eta, kau, tekstu hau izan gontzateke, bazuek gaur egun daukazuen tekstu eremua informazioa sartzeko. Ikusi beharko zen, hau nola sartu. Orain dagoen sistemak onartzen duen edo ez. Ba, pantalla tamainoa, non ageri, zer erakutsi, zen batez, hor, lehenengo da, funtzionalitatea balioa badauka, eta behin balioa badauka, ba, integrazio lan hori azkenen lan asko dauka, ze gainera ba, produktua, o gaur egun produktua egiten duenakin eskutik lan egin behar da, hazin izango txateke hor sartzeko erarik eraginkorrena. Osa, pentsata dau, aparte funtzionatzeko modun, baina balio gehien da, ba, beste puntu batzuekin, integratzen badak erazkeren, hemen irakurleena zerbitzuek, bueno, hemen ez ditut erakutsi, baina berdin izango zen, irakurle batek albistea irakurtzen ari bada, informazio guzti hau, gomendioak izan daitezke. Gopindioen gainean jartzen bada ba, filtro bat, herria, komunikabidea, beste zerakunde agertzen diren, albiste mota, potentzio hori gero eta handiagoa da.
Honen atzean zegoen ideia apur bat, bueno, azkenean konturatzen gara, kasu ez dira, informazio piloa sortzen dugula, baina dauzkagun baliabideen gatik, sarritan informazio hori ez dugu ordenatzen eta alferri galduta eratzen dago, ez? Urkullu, ez da biberik antolkitu bat erako, baina, bueno, lehen horre dikien gela esan duten moduan, frantzese eta oso du. Lantzen ditugu albiste batzuk, beste inoak lantzen ez duena, informazio hori ez bada ondo sailkatuta gordetzen, pues gero horra alferri lantzen da, ez? Eta hainbat saiakera egon izan dira, sistema proposatu ditu bai, argazkien kasuan adibidez, argazkin pilo egiten dugu, baina edo, egin, bai, etiketatzeko sistema dauzko, baina ez ditugu erabiltzen ez da horako denborarik, orduan, azkenean, ez dakit, Ruper Ordorika baldin bat, urte batean sei aldiz aldi da, sei alditan joan bargo argazkia ditera ez dauka modurik zarra horra eskuratzeko, eta bueno, honek hori dana teorian bentzat asko errazten du, ez erotzen ditu da matea eta beste bat ditzarekin, ematen dugu aukera gainera produktu berri bat egiteko, ez bastak ize, ez da egiteko, horien anosin txuko parrokoaren iztripu jarraitzen ari bagara, sistemak gara kontatu dugu horri buruz aurretik ere zer argitaratu dugun, pertsonai horrek zer beste gauza egituen herria, bueno, ez dugu kapazi komentziala handia dutela sistemak. Ikusi behar dugu nino, findu behar dugu ondo, handorrek izaten duen duen, bizualizazioa eta nola egin sistema meze, ez izateko zuen behar rosa eta bar. Eta gero erabiltzaiaren partetik be, dut gaur egin daukan problema handi bat da, duen dut erabiltzen dugu bilak ditarako, eta maetan dituen emaitzak, ba ez dira euskararekin eta asko ditu, eta sarritan ez dizu ondo lokalizatzen zein den, zu bilak eta bajatzen duzu zein den benetan, egin duzu bilak eta horretan nola bait, egintz gakoa eta bat, ez da, honek asko erraztuko dugu. Eta gero bai da beste alde bat dela, azken irakurleari zer eskintzen zaion. Naiz eta, zuk badakizu irakurle batek ze albiste irakurri ditun, albiste horietan dauden entitateak aztertuz, zuk jakin dezakezu irakurle horren profila zein den, zer interesen zaion, zer ez, eta horrek baita ba, ematen du oinarri bat, ba, zerbitzu ezberdinek eskaintzeko, ba, produktuk saltzeko, albisteak, albiste berrik sortzeko, ba, ikusita beste edabidek zer lantzen duten, eta zuk zer lantzen duzu, ba, hor, ba, material berrik ere sortzeko, nolako gauza asko. Eta gero, sistemaren nahiko autonomoa izan daitekela. Autonomoa denen, algoritmok dauka bodere guztia, eta berak antxamaten dituen entitateak, entitateak agintzen dute eskue sartzen bada, ba, horri gehiago betu daiteke, o moldatu daiteke. Hemen ez dakit, bueno, ze perfilik, mirak ezagutzen ez dakit ze nola ikusten duzuen, o kasetari mundun zaudeten eta albisteak idazteatu katzen zaizuen, o kudeatu, o erreakzio lanetan ibiltzen zarien, ez dakit nola ikusten duzuen olako sistema bat, o ze onarpen euki dezaken. Sistemari berdin zaio, da gehiago edabideen arteko akordioa, lan egiteko era. Edabide bat baino gehiago sartzea bilak sistema honetan, ez? Hori da. Eduki gehiago generatzen da. Horrek gero zaitasuna da gaba, nola etiketatzen dira gauza eta da. Hori da. Wikipedia bezala, oso, hau izkenean izango urtetik horrein, Wikipedia bat izango hori, zuek erabiltzeko. Eta arduan, baren daukena, o irekia eta mundu guztia eskue sartzea, o bate bakarrik aldatzea, hau ere, irekia daiteke herrik berak erabiltzeko, eta futbol taldeko kapitainak, odelegatu ez sartu, eta aurtengo futbol taldea,
Ba, Ander Garcia, atezaina, atekizer, kapitaina, hor guzti, da gehiago, ba, benetako mundu nola antolatzen den, eta sistema nola dagoen. Hor gero interfaza, entitatek ere sartzeko, ba, nahiko web interfaz bat dago, nahiko simple, bo, estandarra Wikipedia modukoa, hor ere, akuera gongo zen beste programa o interfaz bat egitea, hori erresteko, horri ezberdinak daukaten informazio motak errazago igotzeko, ba, ez dakit, politikariek, herriko jende famatua, eraikin famatuak, jaiak, holako gauzak igotzeko. Adibidez, aukera hongo litzake esateko rastreatu webune ontako informazioa. Adibidez, horri jarraituta, herriko futbol taldeak, hori mauka bere webunea, eta hori maude, bere jokalarien fitxak, eta zelatzen bat hori da bat, hori aztertzeko gai izan daiteke? Bai, eta ez. Azken, sistemak hor entitatek ere aurkitzeko modun egongo zan, baina segurazki hori automatikoaki igual ezun nondo funtzionatuko igual. Izan gontzatak informazio motan arabera, igual ez dakit, Gipuzkoako futbol talde guztiek antzeko web horri bat eduki eskero, ba, bueno, lan hori pizkat automatizatzea posible izango zan, eta zuzenen prum, futbol talde guztiek aterako ziren. Normalia izango zan, ba, futbol talde bakoitzak web horri mota ezberdina aukitzea, eta ez dakit, igual, zaila izatea arbitro paiaren izena den, o herriaren izena, o zerren izena den, orduan. Bueno, horrekatu behar da, automatizazio lan horrek merezi duen edo ez, kasu bakoitzen. Baina, bestela, baina, kanpoko edukik ere, aztertu daitezke. Eta alderantzizko norabideen egin liteke, hau da, igual sortzen badin bada talde horretarako artikulu bat, talde jakin bateako, elikatzen da Wikipediatik, eta alderantzizko norabideen gero artikulu hori geratu Wikipedian horretarako? Hori, aztertu dugu, eta hori arazoa da, Wikipediak eta Wikidatak derrigortzen dutela, hor dagoen informazioa garrantzitsua izatea. Hor duen, kago. Honektakoena da, zuretzako herriko futbol taldek garrantzitsukoak izango dide, baina Wikipediaren txat, ez, hor duen, kago. Segurazki, igotxeko aukera ikuko duzu, baina egun batxutara, ezabatu ingo dute. Oso ziren igual ez dute, txiko. Hori da. Hori da. Bueno, ba hori ere, ja, bere horretan oso importante egiten zen, eh? Ba, guk ere hori badok, hau, guguan, azkenean hori da. Artikuetan hori gara, etekin gabeko informazioa jasotzen eta hori nonbait gordeta okitea, egiteko ez gara, eh? Urrengon ikusten duzune, bajun ningo gara funtzionalitateak lantzen, interfaxea lantzen, eta segurazki baita zuen laguntza eskatuko dizugu, igual hau ebaluatzeko, eta eskue sartzeko, a berzer, zer eduditzen zaizuen. Ba, guk horren, etxe barroan, horren pentsautako honetan gara, horregatik dago hori dut nuen, lehenengo prototipoa, hori dut nuen plantatzea, hori dut lehenengo esperimentuak, eta apur bat, horro bat jatur bat egin dut gaunean, Irurtetako proiektua izan ez, horren dik, pausu getitzen dira. Bai, ikusi beharko dugu. Osa, funtzionalitatea basikoa, hor da, gauza da, ze puntutara ino landu nahi den, o probatu nahi den, aparte izan da, oia beste herramienta baten barrun, o hasierako informazio hori zein izango den, o... Baina, oso, hemen ikusten dezuena, probatzeko modun dago, galditzen zaio, sendotasun puntu bat ematea, horren prototipo bat delako, baina ja informazioa ezagutza da, hemen instalata dago, Goienaren albiste batzukin hor daukagu datu base bat hasieratuta, eta horrekin
horrekin ari egiten lan egiten, Wikipedatako entitateak kopiatu egiten dire, bai, hemen Inigo Urkullu dago, Wikidatan dagonakin hasieratuta, holako gauza guztiak martxan daude. Mm-hmm.